eta batez ere eta bereziki zorionak Aiaraldeko guztiei, benetan luxu bat iruditzen zaigulako, halako espazio bat eskura edukitzea. Bueno, gure hitzaldia edo gure gaurko solasa gogoeta, egia esateko ez diguzue lan erresa jarri. Esan dut eskerrik asko gonbidatzeagatik, baina nola bertsolari batzutan puntu eta errima zailak tokatzen zaizkien, iruditzen zait galdera hau nola eraiki komunitate euskaldun eta feminista bat ez dela oso galdera erraza. Loreak eta biok azken urteetan desente gogoetatu dugu hizkuntza eta generoaren arteko harremanaz eta horrekin lotuta euskalgintzak eta feminismoak izan dezaketen harremanaz. Baina gauza bata arlo teorikoan gogoetatzea, uste dut eta uste dugu hori gauza importante bat dela, gero hainbat praktika horren arabera eraikitzen direlako, baina beti dago jauzi bat eta arrakala bat pentsatzen dugun horretatik, gero gorpuzten diren gauza horietara, ez? Eta nolabait gure gaurko zailtasuna hori da, ez? Egiten zaigun galderak badaukalako oso praktika edo oso gauzatze zehatz bat. Hala ere, guk egingo duguna da, pixka bat gure egitekoari edo eutsiz, nolabaiteko marko bat jarri, komunitate euskaldun eta feminista hori zer izan daiteken eta zer prozesu abia daitezken irudikatzeko. Zertzelada batzuk dira eta eztabaidarako dakartzagu. Bi arlotan edo banatu dugu, hasiko dut nik komunitateari buruzko gogoeta bat eginez eta komunitatearen garrantziari buruz eta hizkuntza komunitate gintzan daukan garrantziari buruz eta gero nolabait Loreak bigarren parte batean euskaran oinarritutako komunitate batek feminismoaren ikuspegitik izan ditzakeen arrisku ez hitz egingo du eta horiek nola despatriarkalizatu ditzakegun irudikatuko du. Bueno, orduan, pasako Lorea mesedez, bai. Pixka bat komunitatearen gaia kokatzeko, ezta? Egia da, azken urteetan komunitatea hitz fetitxe horietako bat bihurtu dela, ez? Eta askotan ematen du edozein arazo eta zailtasunen aurrean komunitate hitza aipatu eta ja soluzioaren parte handi bat gurekin daukagula. Eta badauka egiaren parte handi bat gure ikuspegitik behintzat, ez? Nolabait, gure gaur egungo jendarte antolaketak dauzkan gabezia handien eta sortzen dizkigun larridura ikaragarrien aurreko irtenbide ia bakarra, nolabait komunitateak saretzea da. Zergatik diogu hau? Gure eguneroko bizitzetan hainbeste ezin egon eta larritasun sortzen dizkiguten egoera askoren oinarrian, batzutan jabetzen gara gehiago, beste batzutan jabetzen gara gutxiago, badagoelako nolabait antolaketa soziopolitiko eta ekonomiko makro hori, gaur egungo kapitalismoaren aldaera dena batetik, ez? Kapitalismoak ere baditu bere faseak eta orain bagaude batzuk esaten dute hiperkapitalismoaren fase batean, ez? Nolabait finantzaketa edo finantzen kapitalismo muturreko horretan, nolabait neoliberalismo esaten diogun pentsamendu hildo batek sustengatzen duena, ez?
neoliberalismoa beste hitz fetitxe bat nolabait, ez? Komunitatearekin dena konpontzen dugun bezala, neoliberalismoari errua botata dena diagnostikatzen dugu baita ere, ezta? Baina zerk egiten du hain efektibo, esate baterako neoliberalismoa, edo zergatik da hain zaila aldatzen, denok baldin badakigu ere hain egoera larrietan jartzen gaitula egunerokoan gure antolaketa soziopolitiko eta ekonomiko honek, zergaitik zaigu hain zaila horren kontra egitea, ezta? Nik uste dut neurri handi batean erantzuna guztiok ere badakigula, ez? Eta da neoliberalismoa neurri handi batean gu geu garelako, ez? Neoliberalismo gorpuztua garelako. Hau da, gure desio eta nortasun sakonetan, gure bizi praktiketan trasladatzen direnak gero, desio eta nahi izate horiek oso txertatuta daudelako. Eta hori gertatzen da hein handi batean, azken hamarkada luzeetako logika guztiak joan direlako pertsonon individualizatze edo individualismo handi bat eragitera. Garai bateko sare komunitarioak desegitera, ezta? Orduan, nolabait pertsonak bagaude individuora murriztuta nolabait esateko, baina era berean identiko bihurtuta. Ze inoiz baino norrago sentitzen gara askotan, baina gero gure bizi jardueretan eta gure desioetan bereziki inoiz baino identikoagoak gara, ezta? Edo oso gauza superfluoetan aurkitzen dugu diferentzia eta aurkitzen dugu nortasuna. Baina oinarriak oso identikoak dira guztientzat. Individualismo horretatik edo nolabait individuatze eta identikotasun muturreko horretatik nekez sortuko da bestelako desiorik eta bestelako posibilitaterik, bestelako ametsik, ez? Nolabait identikotasun horrek behar ditu beste testu inguru batzuk, besteekin truke batzuk, bide berri batzuk asmatzen joateko. Azken baten, gure garaiaren ezaugarria bada neurri handi batean prekarietatea, bada ziurgabetasuna, bada zalantza, ez? Pandemia hitz egiten dugu orain asko, ez? Pandemiarekin lotuta jendeari galdetzen diozunean zer eragin dizu pandemiak, erantzun ohikoenetako bat gazteleraz asko errepikatzen dena da incertidumbre, ezta? Ziurgabetasuna, eta badaukagu sentipen hori. Ziur aski pandemiak areagotu egin digu, baina aurretik ere hor bizi ginen. Lehenago ere prekarietatea esate baterako hitzetik hortzera erabiltzen genuen, ez? Nolabait gaur egungo gazten edo ezain gazten ametsa da gure gurasoek izandako bizi proiektu epeluzerakoak egin alizatea, ezinezkoa gertatzen dena gaur egun, ez? Hau da, denokara pixka bat naufrago eta pixka bat funambulista, ez? Gaur egun. Eta testu inguru horretan, nolabait, uste dugu, komunitatea dela bizirik aurrera egiteko bide bakarra. Ez aurrera egitekoa, aurrera egin dezakegu, baina bai bizirik, hau da, nolabait, zentzuez eta egunerokoaz gozatuz aurrera egiteko bide bakarra. Cesar Rendueles, soziologo espainiarrak, ja, bada denboratxo bat, liburu hori argitaratu zuena, kapitalismo kanaila deitzen da, eta oso ondo disekzionatzen du kapitalismoaren mitologia guztia, ez? Eta horre egiten du pasarte batean, gogoeta bat niri oso interesgarria iruditzen zaidana. Eta esaten du, gaur egungo munduari eta gaur egungo munduan sortu diren ezin egon hoiei guztiei aurre egiteko
ez dela aski garai bateko hiritartasunaren figura, hiritartasunaren eredua. Hau da, ilustrazioak eta modernitatea jende librearen irudikapen moduan iriktarra ekarri zigun, ez? Boto emateko eskubidearekin, nolabaiteko kontratu, berdintasun kontratu batekin, arlo publikora ekarrita, berak esaten du gaur egun hiritartasuna ez da nahikoa. Behar da komunitatea. Hori gaindituko duen zerbait. Berak Espainiatik egiten du irakurketa hori eta berak planteatzen duen erronketako bata asmatu egin behar ditugu komunitateak ehuntzeko bideak. Irakurri izan dut Cesar Renduelesen pasarte hori behin baino gehiagotan oso iradokitzailea zaidalako. Eta irakurtzen dudan bakoitzean pentsatzen dut alde batetik baietz arrazoia duela, hiritartasun huts horrek garamatzala individualismo identiko horretara, nolabait neoliberalismoaren logika guztiak geure egitera neoliberalismo gorpuztu geu izatera, geure desio guztiak konsumotik eta merkantilizaziotik pasatzera, bizitzaren zentzu guztiak hortik pasatzera. Baina iruditzen zait, Euskaldunok badaukagula nolabait berak esaten duen horren komunitatearen, komunitate gintzaren bidearen parte bat egina. Bai? Nolabait, hizkuntza ez hegemoniko bateko kide izateak, horrek esan nahi duen guztiarekin, kultura ez hegemoniko bateko kide, eta nolabaiteko sare ez hegemoniko batzuetako kide izateak, ja nolabait ematen digula sen komunitario bat, edo ez dugula guztiz galdu sen komunitario hori. Bai, orduan, badaukagu bidetxo bat. Horrek ez du esan nahi guztia daukagunik eta agian daukagun bide hori guztiz egokia denik aurrera egiteko ere. Ze hemen diogu komunitatea dela bizirik aurrera egiteko aukera bakarra. Baina gero hor sortzen da beste galdera bat, ez? Eta da, ia komunitate guztiak ote diren bizigarriak diot benetan gure bizitzei eta inklusiboki alik eta jende gehienaren bizitzei zentzua eta bizigarritasuna emateko espazioak edo ez. Nik uste du denon esperientzian dagola komunitate guztiak ez direla. Espazio bizigarri hoietarako gune. Eta ez gaitezke oso komunitate txikietatik, eta joan gaitezke komunitate zabalagoetaraino. Udalerria, edo inkluso nazioa deitzen diogun horretaraino. Eta denok badakigu horrere sortzen direla bizigarritasunak eta ez bizigarritasunak. Orduan, helburua beharko luke, alik eta komunitate bizigarriena egitea. Gogoetatxo bat bazterretik egingo dut, pixka bat gero erdira ekartzeko, ez? Komunitate barruetan zer gertatzen diren gauzak pentsatzeko. Gaur egun eskuin muturraren goraldiaz asko hitz egiten da, ez? Asko hitz egiten da hurbileko lekuetan, Espainian esate baterako, Frantzian esate baterako, eta berdin hitz egiten da Europa guztian, ez? Badago, eskuin muturraren goraldi hori. Oinarrian zer eskaintzen dio gaur egun eskuin muturrak jendeari hain erakargarri izateko? Nik uste dut, behar badaoker nago, baina gero norbaitek kontra egingo badi, baina nik uste dut bereziki eskaintzen duena komunitatea dela. Eskaintzen du gutasun bat. Globalizazio garai hauetan denean hain lausoa eta erabakiguneak jendeak ez dakienean non dauden, 2008ko krisian esate baterako jendearen kexa handietako bat hori zen, hartzen zirela erabakiak, azkenean norberaren etxean eragiten zutenak, baina nork hartzen zituen etzegon garbi, gero eta zailagoa zen identifikatzean nork gobernatzen gaituen, nork hartzen dituen erabakiak gugatik, Orduan, nolabait, Trump batek
Estatu Batuarrei eskaintzen die erabakiaren bermea, guk hartuko dugun erabakiaren bermea, gu bat eskaintzen die. Edo Brexitak neurri baten badauka globalizazio horren kontrako jokaeratik, ezta? Berriro ere gu batera gakartza. Frantzian ere kexa herritar askoren kexa hori da, ez? Gero eta periferikoago sentitzen direla. Gero eta desjabetuago erabakietatik, eta eskatzen dutena da, erabakiak hurbiltzea, gu bat eraikitzea. Vox ere ez zait iruditzen oso urruti, nabilenik hortik eta Isabel Díaz Ayuso ere ez, bai? Madrildarrei hori eskaintzen die, guk egingo dugu gure erara, eta guk erabakiko dugu, ez? Eta gu bat sortzen da hor. Hor arriskua zein da, edo zer gertatzen da, guak eraikitzeko modu horretan. Dela gu oso itxi bat, eta bestea, eta beste guztiak, erabat kanpo uzten dituena, eta gainera etsaitasun harreman batetik irakurtzen dituena askotan, ez da? Migrazioarekin gertatzen ari den guztia daukagu hor, ez? Pentsatzen bateraino dauzkagun deshumanizatuta, gugeu ez, hain jende jator eta sentibera garenok, nola jasan dezakegun, ez? Egunero, eta egunea jun eta eguna etorri, eta urtea jun eta urtea etorri, beste jende hiltzea itsasoak irentsita esate baterako, ez? Badago deshumanizazio parte bat, eta nolabait gutasun horretatik eraikitzen den deshumanizazio bat. Badago barru bat oso indartsua, eta kanpo bat, edo etxei gisa irakurtzen dena, edo humanitatetik kanpo uzten dena. Ia, ezta. Hone guztiak, eskuimuturraren bidez, globalizazioaren kontrapisu gisa ekartzen duena da estatu nazioaren berrindartze bat, ez? Beste adibide bat jartzearen ikuste dute badela nahiko grafikoa, eta ez dakit egunotan jakin duzuen nola Frantziako Auzitegi Konstituzionalak erabaki duen hezkuntzan imersio eredua, hau da, frantsesa ez diren beste hizkuntzak eskoletan, Frantziako eskoletan ardatz gisa erabiltzea konstituzioaren barruan sartzen dela, baldin eta hori eskaintzen duten eskolak pribatuak edo herri ekimenekoak badira. Hau da, estatuak erabakitako publikotasun horretakoak ez badira. Beraz, Frantziak erabakitzen duenean zer den publikoa, ari da erabakitzen nor den gu, nor garen gu, eta gu horretatik kanpo uzten du frantsesa ez den guztia. Hau da, beti dago oso barru zurrun bat, eta kanpo horrez dagoena ez da. Hau lotu nahi nuke, hau da, oso argi daukagu, hori ez dugula nahi, ez da? Baina komunitateek beti dute era berean nolabaiteko zurruntasun batez jokatzeko arriskua eta joera. Komunitate guztietan gertatzen da niaren eta guaren arteko tentsioa, ez da? Herririk jatorrenean ere beti egongo da ulertua ez den norbait edo kolektibo bat, bai? Beti egongo dira, tentsiok beti daude aldaketak. Komunitateen joera badelako homogeneizatzea eta norri izatearen joera badelako bakoitzak bere bidea egitea, ezta? Nola heldu korapilo horri, ez? Da planteatzen zaigun gaietako bat. Eta zer rol jokatzen du hizkuntza korapilo honetan guztian? Lehen aipatu dut, Cesar Rendualesen aipamen hori irakurtzen dudan bakoitzean pentsatzen dudala Euskaldunok bidearen parte bat egina daukagula, ez? Zergatik? Askotan eta eskuarki esaten denaren kontra, hizkuntzak ez direlako komunikazio tresnak. Edo ez direlako
komunikazio tresnak bakarrik. Hori baino gehiago dira. Egia da, elkar ulertzeko balio izaten digutela hizkuntzek. Batzutan gehiago eta beste batzutan gutxiago, ezta badakigu esperientziaz. Baina hori baino gehiago dira. Azken batean hizkuntzak dira nortasun individual eta kolektiboen eraikitzaile. Eta batzutan ahaztu egiten dugu hizkuntzen gaitasun hori. Identitate individualaren eraikuntzan jokatzen duten rolaren garrantzia ahaztu egiten zaigu. Baina gutako bakoitzak gure buruarekin daukagun harremana hizkuntzaren bidez izaten dugu. Gure pentsamentuak normalean bagaude, ez? Zuek isin hizketan ari naiz orain, zuek isilik zaudete, ez? Edo ez dakigu zuetako bakoitzaren barruan ze dialogo dabilen, baina nik jakin badaki zuetako bakoitza zuen buruarekin hizketa batean ari zaretela edo dialogo batean, eta hori hizkuntzaren bidez egiten da. Eta hizkuntzak, dialogo horrek, hautatzen ditugun kodeek gure nortasuna eraikitzen dute, edo gure nortasunaren parte handi bat dira. Hori individualki, eta hori ja eramaten dugunean besteen artera, nolabait amplifikatu egiten da. Nortasun individual zein kolektiboen eraikuntzarako lanabes importanteenetakoa izanik, hizkuntzak dira baita ere zapalkuntza eta lehen aipatzen nuen homogeneizaziorako tresnarik indartsuenetakoak. Frantziako estatuaren adibidea aipatu dute oraintxe, ez? Publikoa, hau da, guaren parte izan nahi baduzu, frantsesez bakarrik sar zaitezke hor. Besterik egingo baduzu, gu horretatik kanpo utziko zaitugu. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Ez da horren ondorioak iristen dira etxe askotako sukalde eta eguneroko praktiketaraino. Esan nahi dut, seme-alaben hezkuntzagatik gehiago ordaindu behar izatea, edo ohikoa ez den bide bat hartu behar izatea, halako tesituretara eramaten gaituzte, ezta? Orduan, hizkuntzak ezaztu direnik zapalketarako eta homogeneizaziorako tresnarik indartsuenetakoak. Lehen aipatzen nuen globalizazioak nahi gaituela, globalizazioak, neoliberalismoak, kapitalismoaren gaur egungo aldaera honek nahi gaituela inoiz baino individualistago eta inoiz baino identikoago elkarren artean. Ez da kasualitatea horren guztiaren oinarrietako bat izatea hizkuntza ia bakar bat erabiltzea, ezta? Inglesa ez dakit zuek atzeman duzuen, ez? Baina adidez nire alabak 12 urte dauzka, Guendaian bizi gara, eta Frantziak saiatzen delako hegemonia horri oso fuerte kontra egiten, 12 urtera arte eskolan ez du inglesik sartzen, ez? Lehenengo frantsesa ondo finkatu dezatela, eta gero etorriko da bestea. Honekin esan nahi dudana da, nire alabak 12 urte dauzka aurten izan du horreneko aldiz kontaktua inglesarekin, baina alata guztiz, ofizialki kontaktua izan aurretik, oso permeatuta dago ja inglesa beregan, ez? Musikagintza guztia nola datorren, ikusentzunezko imaginario guztia, sare sozialetan datorkigun guztia. Hau da, nolabait homogeneizazio erabateko horren parte da hizkuntza. Bai? Orduan, esaten badugu hizkuntzak direla zapalkuntza eta homogeneizazio horretarako tresnarik behinenak, baita ere, pentsagarria da, hizkuntzak direla horri aurre egiteko lanabes privilegiatuak. Hau da, hizkuntza ez hegemoniko hoien indartzea, edo nolabait hizkuntza dibertsitateari eustea eta tokian tokiko komunitate hoiei eustea,
badela emantzipaziorako bide oso importante bat, ez? Eta nolabaiteko identikoen apurtzeko eta homogeneizazioa apurtzeko tresna oso baliagarri bat. Horregatik nioen, komunitatearen erakitan bidearen parte bat egina daukagula. Ze gutxi asko euskalgintzaren imaginarioan oso txertatuta daukagu hizkuntz dibertsitatearen onuren ideia esate baterako, ez? Ekosistema, hizkuntz ekosistemaren ideia ja aspalditik darabilgun zerbait da, ez? Eta planetaren luzapenean ikus dezakegun bezala, kultur dibertsitatea, komunitateen dibertsitatea jorratutako gaiak ditugu. Hegemonikoa ez den hizkuntza baten hiztun eta praktika gorpuztu garen heinean, nik uste dut bidetxo bat egina daukagula. Baina horrek ez du esan nahi bide osoa egina daukagunik, ez? Eta uste dut orain daukagun egitekoa dela ikustea gaur egungo euskararen erabilera gorpuztuek eta euskalgintzaren praktika eta inkluso gogoetek zer duten guk esaten dugun bezala despatriarkalizatzeko. Eta nolabait euskararen eta euskalgintzaren eremu hau guztiontzako komunitate zabalago eta bizigarriago bat egiteko. Bueno, pixka bat marko hori jarrita, Loreari emango diot hitza, pixka bat gu despatriarkalizazio hori non eta zertan ikusten dugun azaltzeko. Bale. Bueno, beraz, idurrek esandakoa eta gero, agian galdera bate planteatu dezakegu, ez? Zer da gu, bai? Edo beste modu bate esan da, zer da gure gu? Zer da gure gu? Nolakoa gara, zer egiten dugu? Hizkuntza eta generoaren bi ardatzoien uztarketan. Noski ardatz gehiago ditugu, bai? Gure bizitzetan, gure eguneroko bizitzetan, baina baita ere gure gizarte sisteman eta guzti horretan, baina bi hoiei helduko diegu, jakinda ez direla bakarrak. Beraz, gu nolakoa gara, ez da? Hizkuntza eta generoan arteko lotura, badira dagoeneko, demagun 50 urte, akademiak, bereziki, bai antropologia linguistikoak, baina baita ere feminismoak asko ikertu duena. Lehen munduan, esango dugu Europan, Estatu Batuetan, Australian, olakoetan, ez da? Alegia, hizkuntza bat dago, eta ze gertatzen da hizkuntza horretan generoarekin. Hizkuntzak zer sortzen du, zer ez du sortzen, ze izendatzen dugu, zer ez dugu izendatzen, bai? Teoria guzti horiek oinarrian dute ideia bat. Idurrek esan du hizkuntzak dela botere sistemak eratzeko modu bat, identitate individual eta kolektiboak eratzeko modu bat, eta gizartea, hizkuntza da, nolabait, gizartea eraikitzeko tresna nagusienetako bat, bai? Diskutigarri izan daiteke, baina oro har esan dezakegu hizkuntzatik kanpo ez dago ezer, bai? Jaiotzen gara, eta hizkuntza geure egiten ari garen heinean, ari gara geure nolabait sistema kognitiboa eratzen, hizkuntzaren bitartez. Bai? Bueno, igual norbait hemen ez da ados, baina esan nahi dut hizkuntza bat ikasten hastezarenean urtebetekin, 2 urterekin, zu ari zara munduaren sistema bat barneratzen, hizkuntzaren bitartez. Ulertzen duzu zer dan baina hitza. Alegia munduan bainak daudela. Gauza guztiak ez direla horrela lerroan baizik daudela. Hau baina, bai? Eta hori ikasten duzu hizkuntza aldi berean eraikitzen duzu mundu hori, ezta? Orduan, hizkuntzaren garrantzitsua da. Generoarekin lotuta, erabat lotuta dijoaz, ez? Eta hizkuntza bakarreko komunitatetan hori asko ikertu da esaten dizudan bezala, autore mordo bat daude, eta aipamen diferenteak daude,
nola genero adibidez Penelope Edker soziolinguistak esaten du gaur egun ere, baina orain artean oso modu nabarmenean gizon eta emakume deituak edo sozializatuak edo irakurriak hizkuntza edo hizkera diferentetan eziak izan direla, bai? Aparteko bi nolabait hezkuntza bitartez eziak izan direla. Honen adibide bat izan liteke erraz ulertzekoa, nere amak duen lexikoa eta nereitak duena parte batean ez dira berdinak. Bai? Alegia, nere amak lexiko oso bat du, etxeko lanez, joskintzaz, nik neuk ere gaur egun ez dudana, baina badu hor jakintza oso bat, eta nereitak du bere tailerreko hizkuntza oso bat, tresnen izenak besteak bestea. Bai? Orduan, badute beraien hizkuntzan baitan parte bat diferentea dena, eta nolabait diferentzia horretan ez dituztenak. Bueno, hau oso simplea da, esan nahi, gizartea binarioa barin bada, gizartea segregatua barin bada, lan munduan, aiziaren munduan, plazan hor dagoen, politikan hor dagoen, norka gintzen duenez, hizkuntza ere segregatu egiten da. Bai? Hori ulertzen da, ez da? Orduan, esan dut, implikazio handiak ditula hizkuntzak eta generoak, ez da? Eta guk galdera egin dezakegu da zer gertatzen da bi hizkuntza dauden leku batean, gurea bezalakoa. Eta gainera, hizkuntza horietako bat minorizatua denean, ez da? Orduan, hor zer gertatzen da? Hor generoak ze beste implikazio bat, dago zerbait berezia, zerbait gertatzen da, edo orduan ditugu bi plano bat. Ikus dezagun, euskararen barruan ze gertatzen da generoarekin, bai? Ze eraikuntza egiten dugu hor, eta bestea, hizkuntza hegemonikoen arteko harremanean zer gertatzen da, ezta? Euskal Herrian, EAEn, berezikin, Nafarroan, iparraldean ere bai, inkesta soziolinguistikoak ja urte asko dia egiten direla, ez da izen bagarrena egin den, egi esan, azkena, baina nik uste dut azkenengo hirutan edo, hau da, orain dela 12 urte edo, hasi zela lehenengoz sartzen generoaren ardatza. Alegia, inkesta soziolinguistikoak esaten du zenba jendek daki, zenba jendek erabiltzen du, ze adinetako jendeak, umeek hau, hori urte askoan eginda, baina etzan sartzen bereizketa, zerbait gertatzen da emakumeekin eta gizonekin, berdin funtzionatzen dute, diferente da, bai? Eta badira 12 urte hori nolabaitia sartu dela eta ze gertatu da, kontuatu gara erabat gurutzatuta daudela. Alegia, hizkuntzaren egoera ikertzera joan gara eta zerekin topatu gara generoarekin. Munduko hizkuntza guztietan bezala. Izan hegemonikoak, izan minorizatuak. Gurean, beste ezaugarri batzuekin, hizkuntza hori gainera minorizatua dagoelako, ezta? Horre ekarri ditugu bi datu, baina datu askoz gehiago daude. Lehenengoa da, euskararen erabilera. Azkenengo inkesta soziolinguistikoak, baina azken genero ikertzen nahi danetik, konstante bezala ematen duen datua da, eta gainaz lurralde guztian, Euskal Herri osoan, berdin dio izan tutera edo izan azpeiti. Ze batzutan ematen du bereizketa egon litekela, euskararen egoera segun zenbateinako indartsu den, baina eta da datu hori, emakumek gehiago egiten dute euskaraz, gizonezkoek baino, adintarte guztietan. Adinekoetan izan ezik. Eta horrek ere badu ere esplikazioa, bai? Alegia, inkesta soziolinguistikoa uste hasten dela, inkesta soziolinguistikoa eta erabileraren, kale erabilerarena, bi inkesta diferentea dira, ume-umetatik, bota uste dela 60 urte arte. Emakumek lurralde osoan gehiago erabiltzen dute gizonek baino. Tartetxo badago, ez da ikaragarria handia baino badago. Berdin, 10 urtekin, berdin 12, 14, 16, 18, 20, 30, 40, 50. Bai? Lehenengo gauza ze pasatzen da hor. Kasualidadea da ez, 12 urtetan errepikatuz doa. Eta bigarren datua, engaiamendua edo konpromisoa, bai? Hor datu bat jartzen dugu, Euskaraldian, lehenengo Euskaraldian, 10-tik 6 pasa emakumeak izan ziren. Bigarrengo Euskaraldian, iaz izan zen?
Oaurten, iaz? Ja, pandemiakin, orduan, uste dut oraindik datu ez dela atera, baina, komentatzen nahi dira, oraindik altuagoa, bai? Alegia. Eta gero badaude Eustaten inkestak, urtero errepikatzen dienak, euskararekiko atxikimendua edo ardura edo, eta hor ere emakumeak gehiengoa dira, ezta? Beraz, erabileran eta konpromisoan emakumeak agertzen zaizkigu euskararen alorrean. Hau da, euskara ez euneko eunean, baina neurri handi batean emakumeen kontua da. Hori esan dezakegu, ezta? Hori interpretatu dezakegu. Bai, txoin zin dut. Bale, ez pasa. Bai, enitzen goikoen honik uste. Prozesu honi deitzen zaio euskararen feminizazioa. Eta ja identifikatuta dau, 89tik, eta identifikatuta dau, Kike Amunarrezek identifikatu zuen, ja lehenengo datuetan ikusi zuelako, eta erreferentzi eginez Katalunian, 10 urte lehenago ere prozesu berdina gertatu zelako katalainarekin, ez? Katalanaren feminizazioa. Han ere, konpromesoa, erabilera, ardura, umei erakatsi, guzti hori, emakumeen esku zegoela, ez? Orduan, esan nahi dute, horretan ere ez garela diferenteak, eta orduan gertatzen dela euskararen feminizazioa. Eta zergatik gertatzen da euskararen feminizazioa. Horren aurretik, beste datu bat. Eluiarrek orain dela 4-5 bat urte ikerketa bat egin zuen, ikerketa txikia, baina inden bakarrenetakoa, ez? Pixka bat euskara eta generoa lotuz, eta hor, datu pixka bat lokalak zian, baina ezin da gian estrapolatu orokortasunera, baina ikuste zian gauza batzuk nabarmenak, adibidez, bi datu emango ditut, bat, neskak, edozein zela ere bere etxeko hizkuntza, ama hizkuntza esaten duguna, hori ere nabartu liteke, baina horrela esango dugu, neskak ziren berezko edo etxeko edo lehen hizkuntza dituko dugu, horretara fidelenak direnak. Hizkuntza aldaketa gutxien egiten dutena, berdin dioze hizkuntza den, frantsesa den, espainola den, euskera den. Eta mutilek aldiz, aldaketa askoz gehiago. Etxean espainola jaso, euskerara pasa, alderantziz, edo kuadrilla euskaldun batean egon, baina gero kuadrilla hori hizkuntza aldatu, eta neska kuadrilletan ere askoz fidelagoak, nola baite, estipulatua daun, edo estipulatua ez, edo ituraz, edo dena dela horretara, araua ez dugu hausten neskek, oroar, bizitza osoan bezala, eta horre ez, horretarako ezten gaituztelako, arauak ez hausteko, eta mutilak normalean ezten ditugu arauak hausteko, hau uste dute hezkuntzan, eta oso ikerketa, genero ikerketetan ikusten dela, ez da, nolabait neska zintzo, arauko, jator, eta nolabait kontrol sozialerako elementu bezala erabiltzen gaituztela emakumeok, gizonek ez ditzatzen, ez daitezen gehiagi pasa, ez? Hau, ikertua dago, fase eta eremu eta prozesu diferentetan, ez da? Orduan, mutil bat ikasle txarri izatea, araua haustea, ganberroa izatea, hori kriston grazia egiten digu, eta neska batek ja ez, bai? 16 urteko semea mozkortuta ikustea, ze grazia, eta alaba, igual, ez? Dano geha oso zeak, oso irekiak eta oso feministak, baina gero lakotan, ez? Badakigulako ez dela gauza bera, eta seguraski olako egoera batek demagun jartzen zaitun arrisku edo egoera ere diferentea dela. Beraz ez da ere esango dugu konserbazioaren aldeko zera bat, baizik igual beste zerbait da ez. Eta bigarren datua, alegia neskak fidelagoak direla, lehen hizkuntzara eta beste hori ez dutela aldatzen hainbeste, bai? Eurrun da pixka bat araukoago izatearena. Arrazoia, ze hipotesi feminizazio horretarako? Guk esaten dugu zaintzaren ideologia, ez da? Euskararen gainean
azken, bereziki esango dugu, nik esango nuke 70ko hamarkadatik hona eta bereziki erakundetze prozesua eta gero, indarra hartzen duen euskararen gaineko ideologia dela zaintzaren ideologia. Bai? Euskara inbar da, zaindu, babestu, txikia da, ez eraman politikara, ez erabili arma bezala, bai? Nolabait oso balio edo balio femeninoak, bai? Nolabait emakumeen gainean, emakume deitu gainean edo mandatu femeninoak edo esaten diguten balore horiek, ez? Alegia, zaindu, babestu, bai emakumea eta baita ere emakumeak egin behar duguna, ez da? Beraz, galdera litzateke, hizkuntza hori barin bada, nor interpelatzen du zaindu beharran gauza bat? Nagusiki emakumeak, horretarako jaioak garelako. Horretarako jaioak garela, sinistarazi digutelako, sistemak ondo funtzionatu dezan. Bai? Orduan, interpelazioa argia da, neskei egiten di interpelazioa, ez? Eta gizonezkoak, sozializatzen ditugu, beste gauza batzutarako, erabilera hori erabakiak hartzeko, ausartak izateko, ez daude zaintzeko, ez daude babesteko, ez? Daude gauza handietarako, ez? Orduan, hor gertatzen da, halako ideologia hori hizkuntzaren gainean zer esaten dezun, horrek gizartean egitura batzuk edo aukera batzuk edo atxikimendu batzuk sortzen ditu. 70ko hamarkada aipatu dut, segurazki 40ko hamarkadatik 70era diskursoa beste bazelako. Edo beste diskurso batek ere desenteko indarra zuelako. Eta zan, euskararen borroka, txiardik esate zuena, ez? Euskararen borroka hitza, ez? Gero borroka hitza ja desagertu zan, ez? Borroka ez. Alegia, inposatu ez, limurtu, izan atsegin, etor daitezen, hau dana oso femeninoa da, ez? Neske izate dutena, izan atsegin, izan, bai, ez izan, gauza berdina. Orduan, feminizazioaren. Beraz, hori izango litzateke, despatriarkalizatzeko daukagun gauza bat. Euskararen gainean pentsatzen duguna. Bigarren despatriarkalizazio, hau ere hipotesi bada. 2013an, Gipuzkoan egin zen ikerketa bat herri txikietan. Gipuzkoako herri txikietan. 1000 biztanletik berako herrietan. Imaginatuko duzuen bezala, Gipuzkoako 1000 biztanletik berako herriak dira, euskararen erabileratuak 80%-era iristen dira, 80%, esango dugu arnasguneak, ez da? Ikerketa bat egin zen, berdintasunaren eremutik, bai? Ikerketa orokorragoa zen gehiago herri hauek ze premia dituzte eta horrelakoak, ez? Eta gero pixka bat berdintasunak indar hartuzun, edo berdintasun ezak indar hartuzun, datu bat agertu zalako, ez? Eta datua zen, herri horietan, nesken gehiengoak bere etorkizuna ez zuen herrian ikusten. Ez eta maskulinitate araukotik kanpo kokatzen zian gizonak. Esate zuten, nien naiz hemen biziko, bai? Orduan, identifikatu zen arazo bat bezala. Alegia, alkate jauna, arazo baduzu hemen, zure herritarren gehiengo ez da, baina zati batek ez du hemen bizi nahi, bai? Alkaten batek uste esantzula, ostra, hemen arazo badago eta beste batzuk esan zuten. Eta ze pasatzea? Zer pasatzen, ez da? Orduan, galdera da, zer gertatzen da, zergatik aldei nahi dute, ez? Esate zutelako, gehien bat, maskulinitate hegemoniko bat zelako nagusi. Herriko plazan, udaletxean, erabakigunetan, festetan, neskekin harramantzeko moduetan. Eredu hau mundu osoan zabaldua dago, bai? Naizai esaten, arnasgunetan hori dagoenik. Arnasgunetan gertatzen dana da, eredu hori, nolabai, bertako neskak eta gizonezko ez normatiboak herritik kanporatzen, espulsatzen dituztenen ezaugarri
nagusi bat eraikuntzaren eta beraien autopertzepzioan da beraien gizon izateko, euskaldun izateko moduan, hizkuntza bere biziko garrantzia dula. Ulertzen da hau gertatzen da baita ere, beste ozin tokitan, beste ozin hizkuntza daun tokietan, ez? Baina orduan, hor guk identifikatzen dugu problema bat. Sinpleago esan da, guk deitzen diogu natualtasunaren ideologia, bai? Esaten danean, ez hemen euskaraz natual hitz egiten da. Hau da euskaldun petoa. Eta da mutil bat, erretxike batekoa, oso maskulinidade arauetan oso sartua, bai? Eta hizkuntza oso, kasik euskara hutsez funtzionatzen duna, eta hizkuntza oso ardatzeko zerbait duena, ez? Orduan, esango bagenu herri horietan euskararen gainean ze ideologia dago? Nolabait maskulinidadea euskararen bitartez eraikitzen dela. Beste modu batea esan da, euskalduntasuna maskulinitate hegemonikoaren bitartez eraikitzen dela. Bai? Hau ere, uste dut, despatriarkalizatu behar den eremua dela. Hau gutzako nahiko begibistakoa da, eta egin elkarrezketak, itzein dugu herritako jendeakin, hori konstatazio bada, gero egia da kritika honek asko molestatzen dula. Nola, baina euskaldunok ez alginan munduko, baina gu, benetan, baina gu majoa gea, gu jatorra gea, gu berdinzalea gea, gu feminista gea, gu, lasai, hori ez da inor gure ez? Baina kontua da, hizkuntza nun jartzen dezuen da, hizkuntzari zer esan arazten diozuen leku horretan. Bestean, feminizatzen genuen bezala, hemen maskulinizatzen da. Eta bietan sortzen dugu, izugarrizko genero arrakala eta desberdinkeria. Eta gero, izan daiteke leku batzuetan gertatzen dana. Baina egia da euskalduntasun maskulinitatetik eraikitzen den euskalduntasun hau askotan eredutzat hartzen dugula, eta askotan autentikotasunaren frogatzat hartzen dugula. Hori bai euskalduna. Hori bai euskalduna. Holakoak izan behar dugu hombre. Igual euskaren erabileran bai, beste gauza batzutan, igual ez, hobeto ez. Baina oso lotuta dijoaz. Despatriarkalizazioa 3. Lehen esan dut hizkuntza eta generoan arteko ikerketetan, eta hau ariketa tipiko bada. Eta hau adibidez anglosajoiek, ingelesek eta asko egin dute, frantsesek ere bai, alemanek ez, eta da gure tradizio idatzian edo esara zaharretan ikustea ze lotura dagoen gizona eta hitza, emakumea eta hitza, bai? Eta, esango dugu hizkuntza guztietan oso gauza parekoa gertatzen direla. Eta gertatzen da gutxa bera, hau ez da. Hemen bi ekarri ditut. Andre Barritxuek sarri bazterrak loi, biak gotzongareteren, lehenengoa gotzongareteren, bai, Toribio Altzagaren antzezlan batetik hartua, eta bigarrena gotzongareteren atxotitzak deitzen dan, atxotitzak hitzak esaten du zerbait, ez? Hortik hartutako bada, ez? Orduan, Andre Barritxuek sarri bazterrak loi, bai, eta bestea, eta zu berritxu marimutile, bai? Zer esaten digu, gure tradizioan, bai, euskaltasunaren tradizio horretan, emakumea eta hitza noiz lotzen dira. Edo emakumea eta hitza lotzea ondo dago, onartzen da, araukoa da, izan da, edo zer. Edo Andre Barritxuek hitza hartzen duen emakume batek sarri bazterrak loi. Zesan nahi du, egin beharreko lanak ez ditu egin, bere lana dela garbitzea, bai? Eta hartu du hitza. Hitza gizonena da. Eta bigarrenak, zu berritxu marimutile. Alegia, hitza hartzen baduzu, gizon baten pare jarri nahi duzu. Eta beraz, etzea gizoma bizi marimutil bat. Iristen etzean eta zure lekutik kanpo zauden norbait. Hori da gure tradizioa. Eta hau errepikatzen da, mundu anglosajoian, frantsesean, Alemanian, azken finean, kultura berekoa gea, zentzu horretan ez, eta generoaren begiradan gizarte bereko gea eta balio bereko jendea gara, ez? Orduan, galdetu beharko genuke gaur egun zer gertatzen da honekin. Emakumea eta hitza nola lotzen da, emakumeen hitzak zenbat balio du, emakume hitzak ze autoritate du, emakume hitza zenbateraino dau plazan, zenbateraino dau erabakigunetan, bai? Eta honi 3. galdera bat bota diezaiokegu, eta da
emakume bat euskeraz, bai? Emakumea eta euskeraz ari denean ze autoritate du, ze plaza du, ze sinisgarritasun du, ze oi hartzun du, nork entzuten dio, nork ez dio entzuten, bai? Orduan, nolabait, hizkuntza haundi edo txiki izan, horrek ere, segurazki, bazterrago edo pixka bat, erdirago jartzen du, ezta? Eta, bueno, hori edabideen kasuetan eta horrelakoetan asko ikusten da, ez? Edo politikarien jardunean, ez da? Esan, eta mundu importante guztia hemen edo espainolez edo frantsesez da. Eta euskeraz ematen dan guztia da, folklorea, txikeriak, festa, jaiak, hau bai, umeak, txakurrak, bueno, baina beste dana, osea, importantea dana, hori pandemiarekin ere ikusi da eta ikertu da, ez da? Nola euskararen erabilera administrazio publikoan jetxidan, ze besteak beste, bueno, konsideratzezan nasketa sortzezakela euskerazko, oharrak euskeraz ere jartzea horregontzan polemika bat, alegia euskeraz zertako da, nasketa eta rollo txarrak sortzeko, ez? Bueno, hori ere, ulertaraztea ematea hizkuntzaren gainean. Bueno, eta azkenengo despatriarkalizazioa. Lehen esan dut, emakumeek hizkuntzaren erabilera nagusi direla adintarte guztietan, adinekoetan kenduta, ez da. Gure tradizioari begira, eta aurrekoarekin lotuta, askotan, emakumei bota zaigu errua hizkuntzaren galerarena. Bai? Edo ez dugulako transmititu, edo gaztelerara jo dugulako, edo hori literatura soziolinguistikoan jasoa dago, bai txepetx batek, eta jaso izan da, ez? Nolabait, hainbat herritan hizkuntzaren transmisioa eten da, emakumeek modagatik, eta, bueno, pinpirin izan nahi dutelako, edo moderna izan nahi dutelako, espainolez hizketan hasi dira. Hori izan, nolabait, soziolinguistikak urte askoan emandun teoria bat, ezta? Gero, feminismoa iritsi izan arte, eta esaten dugu. Bueno, hor zer gertatzen da, ze hau, fenomeno hau gertatu da, nik esango nuke, momentu honetan, 80 urtetik bueltan dabiltzan, Gipuzkoan mentza, 80 urtetik bueltan dabiltzan emakumen belaunaldian, iparraldean gaur egun, oraindik ere, gertatzen nahi dan fenomeno bada, eta beste zonalde batzuetan behar bada ere bai. Eta fenomenoa hau da, zonalde euskaldunetan edo etxe euskaldunetako emakumeak lehen aldiz lanera, lan ordaindura esango dugu, irten direnean, fabriketara, plazara irten direnean, festetara, kafetegira, kafe bat hartzera irten direnean, bai? Gaur egun 80 urte bitarteko emakumeak. Multzoan, osea, neurri batean blokean, naiz eta zonalde euskaldunetan funtzionatu, espainolez hizketan hasten dira. Jeisten dira, eta hau konstatatua dago, Teresa Elbaile berak konstatatu zuen mujer baska lan antropologikoan. Nolabait, ez zaio bati gertatzen, askori gertatzen zai, ez? Eta orduan esan dudana, soziolinguistika, Euskal Herriko soziolinguistika esatzen duen, emakumea txolina gea. Eta orduan abandonatu ite genuen euskera. Bueno, genero begiradak zer esaten digu? Esaten digu dela lehen belaunaldia plazara irtetzen dana, gizonezkoen eremuetara, desprestigio handi batekin, genero desprestigio batekin, eta beraz, hizkuntza prestigiotxo bat behar duzu, berez gutxiago zarenez, gutxiago zarela konsideratua zarelako are gehiago plaza publikoan, zure burua, nolabait, berdintasun maila txiki baten kokatzeko, arma bat gehiago eukitzeko, ez da? Jazte zaren bezala, plazara irtetzeko, gizonek ez dute beharra eduki, esan nahi dute, etxean hizkuntza hortan, plazan bestean ez dagoete prestigioa, edo estatusa, antzestu beharrik ze berez dute. Eta orduan gaur egun dagoeneko badakigu hori dela aldaketa, ez da bakarrik Euskal Herrian gertatzen da hizkuntza minorizatua dauden leku guztietan. Alegia, hizkuntza hegemonikoa hartzen dezula. Alegia, hizkuntzak jantziten gaituzte, boterea ematen digute, edo boterea kentzen. Ez da bakarrik, nik euskera zengo dut, jo behazen espainol, ez gor, ze oso badago, implikazio oso badago, ez? Orduan, bueno,
nolabait feminismoak soziolinguistikari esan dio, kontuz, despatriarkalizazio, begirada despatriarkalizatu eta aztertu zer gertatzen den horretan. Bueno, hau da gu pixka bat planteatzen duguna, ez? Esaten dugunean nola eraiki komunitate bat euskalduna eta feminista, behar bada lan eremu bat hau da, hizkuntza praktikak eta genero praktikak elkarrekin despatriarkalizatzeko beharra eta aukera. Gauza bada beharra eta beste da aukera. Biak dia prozesuak, gaur ez dugu esplikatuko, beste batzutan esplikatzen dugu, baina oso menderakuntza sistema beraren azpian daudenak, oso identikoak, menderakuntza asko bezala, ez bakarri bi hoienak, oso identikoak, naturalizazio prozesuak, besteak eta besteak eta besteak, aitatasuna, eta orduan, orain daukagu aukera, biak aldi berean despatriarkalizatzeko. Biak aldi berean, borroka aldi berean emateko. Uste dut, leku hau badela horretarako, nolabait lehen izarri esaten niona, ez? Eltzea sutan jarri duzue, guk hitzak esateitugu, eta erozuek etorri eta esatezue, bale? Venga, orain egingo du gutzako, miresgarria alde horretatik, ez da? Eta ze bide da hori edo zein da lan abesa? Intersekzionalitatea, bai? Feminismoak, feminismo intersekzionalak, feminismo batek, nik uste nagusi denak eta segurazki egindun ekarpen nagusienetako bat, ez? Dagoeneko nahiko errotua dagoena, ez? Intersekzionalitatearen bitartez. Zer da intersekzionalitatea? Intersekzionalitatea da ulertzea eta inoiz baino gehiago, lehen ere argi bazuen, baino inoiz baino gehiago gaur egun nun borroka edo errelato nagusiak danak bertan bera erorita dauden, nolabait emantzipazio, berdintasun, justizia sozial, demokrazia prozesu guztiak borroka diferentek elkarri eskua emanda egin behar dutela. Zergatik egin behar dute elkarri eskua emanda? Elkarri lotuak daudelako. Esan nahi, gu ez gara kasu honetan emakume izendatuak, euskaldun izendatuak, langile izendatuak, ez gara geure buruan aparte, geure bizitzan, ez da 8 feminista naiz, 9 12 euskalduna naiz, eta gure harreman sistema ere ez da honek, hori dana nastua dago eta nastu egiten da. Hizkuntza bat, bi hizkuntza, generoa, gizon deitu, emakume deitu, nuntzauden ze harreman dagoen, berez horretan gertatzen da. Intersekzionalitateak pixka bat hori esaten du, ez? Intersekzionalitatea, hau askotan esan izan dugu, baina estatu batuetako feminista beltzek egiten duten ekarpen handi bada, nolabait esaten digutelako Europako feminista zurioi alegia Europako feminismoaren borroka nagusienetako bat, abortuaren eskubidea eta nolabait emakume jakin baten borroka hori barin bada feminismoa, gu ez gara feministak, ez gara zuriak, gure problema ez da abortua, gure problema da estatu batuetan, Hego Amerikan, Afrikan emakumeak antzutzeko politika estatalak daude, gure problema ez da aberra hortatu ezeko, baizik eta gure gorputzaren jabe izan, gure umeak eukitzeko, ez da? Ez estatuak erabaki, ez? Orduan, hor sortzen da, esaten du, ez da posible feminismo bat nun beste emakume batzuk zapalduko dituen, beste arrazoi batzuengatik, pobrea direlako, beste arraza batekoa direlako, beste hizkuntza bat hitz egite dutelako, beste jatorri bat dutelako, beste kultura bat, beste klase bat, hori guztia, ez? Orduan, hori lotuta dijoa, ez da? Intersekzionalitatearen teoriak hori dana lotzen du, ez? Honek implikazio asko ditu, eta nagusiena da, eta segurazki garaiko feminismo europarritxiari nolabait arpegiratzen zaiona da, generoa ez da ardatz bakarra. Hori da, generoa ez da ardatz gehiago daude, nastuta, ez da bakarrik. Generoa baizi daude askoz gehiago, ez? Eta, guk lerro honetan hizkuntza ere sartzen dugu, ez da? Galiziako feministek ere aspaldi sartua dute, ez?
una interseccionalidad para la lengua, ez? Nolabait da, elkargune bat, guazen ardatz guztiak ikustea, eta ardatz guztien arteko harremana lekuan leku diferentea da, jakina, ez? Albazeten ez da hizkuntzaren ardatzik, baina hemen bai. Orduan, nolabait, feminismoak lur hartu behar du, baita ere, lekuan leku dauden ezaugarrien eta dauden botere harreman guztiei begira. Eta hori da pixka bat, intersekzionalitatea lanabes gisa esaten duguna, gero intersekzionalitateak badu teoria oso bat, praktikara ekartzeko ere proposatzen dituenak, eta, interesgarriak direnak, nola egiten dian lotura horiek, ez? Hizkuntza, jatorri, klase, ardatz diferenten artean, nola elkarrezagutza hori egin, guzti hori neurri batean badauka idatzia, ze intersekzionalitatea gehiago da praktika bat, edo praktikarako sortutako proposamen politiko bat, eta zain beste teoria ideologiko bat, ez? Orduan uste dut, faktori hau leku oso egoki bat dala intersekzionalitate horretan urratsak emateko, ez? Lehen praktika oso evidentea eta oso zera da, ardatz diferentetako eragileekin elkarrekin lanean jartzea. Hori da gauza basiko xamar bat, ez? Hola esan da xinplea da, eta dano etorri zaigu hori burura, ez? Ni goratzen naizula lehenengoa pixkat gogorat ikusi nuna, behar bada orain dela 12 urte, ozta izen bat urte, Deustuko euskara taldeak, bertako feministekin, antolatu zuten inauterietako maitasun erromantikoaren konparsa bat, ez da? Eta, hortik gero emaitzak etorri dira, lehenengo elkartu gaitezen, aman komunean dugun zerbaitetan, eta gero zerak datoz. Badakite gero praktikak ez dira hain erresak eta komplikatuak direla, hemen, itxoin, barkatu. Hau beti gustatzen zaigu ekartzea, Maria Mercè Marsalen poema bat, pixka bat bereziki gure txapari toke, pixka bat, ezain lehorra emateko, ez? Maria Mercè Marsal, hau da, anarkista katalana, poeta eta pentsalari handia. Eta hau da bere ezagutuko duzue, ezaguna da, igual gogoan izango duzue, goain dela, ez da izortzi, ez da izen bat, ez da Kupen kanpaina batean, 3 veces rebel kantua eta lema erabilizuten, 3 aldiz errebelde, hori bere teoria da. Hau da, bere poema ezagunetako bat, Divisa, kontuatuko zarete, intersekzionalitatearen teoria sortu edo izendatu edo gu hemen edo zabaldu aurretik, Maria Mercè Marsale poema hau idatzia zuen, eta, gutxora bera, intersekzionalitatea dagoeneko poema horretan badago, bai? Eta intersekzionalitatea neurri handi batean, gauza bada teoriatan edo hitzetan jartzea, baina nik uste dute intuizio hori leku askotan zegoela dagoeneko. Euskal Herrian ere bai seguraski, baina gero formulatu behar dira, eta hori ez, eta hau da bere poema bat, Divisa esan nahi du, hau naiz ni, edo horrelako zerbait, eta hori da, menturari 3 doain zordizkiot, emazte sortu izana, klase sozial apalekoa eta herrialde zapaldukoa, bai? Eta 3 bider errebelde izateko urdinu erra. Guri poema hau gustatzen zaigu, identifikatzen ditulako 3 zapalkuntza ardatz, 3ak parekatzen dituelako, baina 3 zapalkuntza ardatz hoiei ez diela zapalkuntza ardatz deitzen, baizik doain deitzen die. Eta uste hor da hola salto bat, bai? Esateko, ez da faena bat, da sorte handi bat, bai? 3 menperakuntza, komatxo artean, ez komatxo gabe, menperakuntza dira, baina 3 horiek, horietan nolabait bizial izateko aukera izatea, zergatik 3 bider errebelde, bai? Mundu berri bat sortzeko aukera ematen digulako. Eta intersekzionalitatearen, edo elkargunea, guk batzutan elkarguneitza erabiltzen dugu, elkargunearen adibide bezala, hau da Lasarteko, goain dela 2 urteko manifa bat uste dutez, eta horrik usten duzue, gazte batek nolabait, pankarta horrek lotzen du, ez da, ez, LGTBI fobiarik ez, euskara fobiarik ere ez. Bai?
lotuta dauden borroka daude, bai menperakuntza sisteman, bai gizarteak, batari eta besteari, eta bien arteko lotura edo txirikordari kokatzen gaituen bazterroietan, da bazterroiek hausteko eta erdira etortzeko modua da elkarrekin etortzekoa, eta aliantzen bitartez, seguraski, eta gure lurrean, hemen, seguraski beste biderik ez dagoen, baina ez du koherentziarik, ez da. Ezin duzu borroka baten bitartez justizia soziala aldarrikatu, eta beste bat ez bazenu ikusiko bezala egin, ez da. Nolabait, esan dugun bezala feminista beltzek, Europako feministei esan ziena, bai, ez da posible zuek emakumeen menperatzaile izatea feminismoaren izenean, ez? Ba, ez hizkuntzaren izenean eta ez feminismoaren izenean, beraz. Hortan aukera handi bat daukagu eta gauzak egiteko eremu oso interesgarri eta doain handi bat, seguraski. Bueno, hau igual pasa ingo deu, idurre, idutzen. Eta, bai. Bueno, eta bukatzeko Audre Lorde, ez? Poeta intersekzioaren poeta handi bat, ez? Guk beti esaten dugu jendarte berri bat, hizkuntza berri bat, hori da Audre Lorderen esaldi hori, ez? Nagusiaren etxe ez dugu nagusiaren lanabesekin desegingo. Eta hori da kontua, ez? Esan nahi, feminismoa ez da genero berdintasuna, ez da botere sistema bera subjektuak lekuz aldatu eta sistema mantentzea, baizik eta beste botere, harreman, osasuntsu, justuagoak guztiontzat eraikiko dituen mundu bat imaginatzea eta hori praktikan jartzea. Beraz, beste lanabes batzuk behar ditugu, bai? Etxea deseraiki behar da eta beste modu bateaz egin behar da. Hori feminismoak asko esan du, asko lantzen du, eta uste dute Euskal Herriko feminismoak bereziki hori oso mamitua duela. Galdera da, eta hizkuntzarekin zer? Eta lehen idurrek hasieran esate zuen nolabait hizkuntz komunitatea gu, bai? Bagarela berez, pentsamendu eta praktika neoliberal horri galga bat, gelditu pixka bat, errespetatu aniztasuna, gauzak beste modu bat egin ditezke, egin behar dira, despatriarkalizatuz, desmerkantilizatuz aldanean, uste dut etxe hau ere badala horren eredu bat, badala komunitate hori, bere hizkuntzaren minorizazioak kokatzen zaitulako leku batean, ez da? Badala leku bat hori borrokatzeko, doain bat hori borrokatzeko. Maria Mercè Marcellek esango luken bezala. Beraz, feminismoa ez bada genero berdintasuna, edo ez da gauza bera, bai? Hizkuntzaren normalizazioa ere ez da hizkuntzen arteko berdintasuna, bere horretan, zerbait gehiago da, edo izan barko luke, gure ustetan. Norbaitek defendatzen bari badu, euskara neoliberalismora apuntatuta munduko nagusi izango garela eta hiztun bezala eskubide guztiak edukiko ditugula, azken 40 urtean ez da hori demostratu eta batzuk saiatu dira. Beraz, nik uste dut hizkuntza berri bat dela, euskarak ere beste mundu bat eman behar du, lotuta mundu justuago batekin, bere buruarentzat ere eskatzen duen horrekin. Eta hoxe da, hemendik aurrea zuen galdera kritikak edo nahi duzuena. Norbaitek nahi baldin badu bere gogo eta edo bere zalantza edo ezin egonak edo kaizkak ere konpartitu, aukera daukazue eskatu hitza eta ea den artean erantzun edo alternatiba edo soluzioren bat planteatzerik dudun, bale? Berdin pantailaren bestaldean ezagutenei aukera bera duzuela, bale? Nik, agian izotza apurtze aldera, behin baina boiagotan konturatzen gara ez, edo errepikatzen da, hizkuntzak botere bat ematen digu,
Gara berean hizkuntzarekin privilegio batzuk ere kentzen ditugu guk ere, ez? Zapalkuntza bat ere eragin dezakegu. Praktikara ekarrita, adibide praktiko batekin faktorian, euskararen espazio bat izatea nahi da, feminista, eradatzailea eta beste balio batzuekin batera, baina era berean ulertu daiteke, edo batzuk ulertu dezakete, hori baztertzailea izan daitekela. Orduan, galdera edo korapiloa da nola eraiki dezakegu komunitate bat inor baztertua sentitu gabe eta guk zapalkuntzarik eragin gabe. Ez dakit erantzunik dagoen, baina denon artean, ziur praktikekin eta hitzekin lortuko dugula. Bueno, nik uste hor dagoela korapilo nagusietako bat. Gaur egun gainera hori detektatzen dugu hizkuntzari lotuta, ez? Feminismoari lotuta nolabait erantzuna badaukagu eta gaindituta daukagu. Orduan, nire ustez, lehendabizi pentsatu beharko, esan nahi dudana da, diskurso feministak oso bere egina dauka, nolabait emakumeak aspiratze egoeran gaudela, eta nolabaiteko sustapen politikak behar direla. Hau da, privilegioak nor dauzkan eta nork ez dauzkan oso garbi formulatzen du feminismoak, eta gaur egun ez dute diskursioki hori zalantzan jartzea zaila da, baldin eta oso sektore politiko jakinetatik izan ezik. Esate baterako Bosek dauka diskurso hori. Ikusi beharko genuke, nik uste dute Voxen emaitza honen parte handi bat badagola, horrek uste duguna baino txertatzea handiagoa daukalako jendartean. Hau da, badagolako ziuraski maskulinitatearen min bat, bai? Eta hori uste duguna baino zabalagoa da eta manifestatzen da olako gauzetan, ez? Baina nolabait bere burua marko demokratiko zabal hortan jartzen duen edonork diskursiboki behintzat onartzen du badagoela hor emakumeen desberdintasun egoera bat eta orduan sustapen politikak zilegi direla, ez? Emakumeen alde egiteko matizekin, eta gero beti dago diskursotik praktikarako saltoa eta hori guztia. Baina hizkuntzarekin ez zaigu gauza bera gertatzen. Orduan, pentsatu egin beharko genuke, pentsatu duguna baino gehiago nere ustez zer arraio gertatzen dan hizkuntzarekin, bai? Eta zintzoak izan, bereziki nik eskatuko nieke zintzoak izateko eragile politikoei, arlo honetan. Gu geu ere bai, geure buruekin. Eta gero, nik uste erabiltzen dela mekanismo bat, hor bazegoen diapo bat, azkenean salto egin deguna, eta da tergibersazioek asko funtzionatzen dute holako auzietan. Adibidez, badaude gezur sozial asko, ez? Gezur sozial horietako bat da, esate baterako, laguntza sozial guztia migranteek hartzen dituztela edo ambulatoriora zoazenean, orain ja ez, baina lehenago, harreraleku guztiak migrantez beteta daudela, ez? Hau da, nolabait, guri kentzera edo guretik zurrupatzera datozela. Gero hori benetan kontatzen denean eta aztertzen denean eta datuetara goazenean, erori egiten da. Gezur sozial bada, baina funtzionatzen duen gezur sozial bat, tergibersazio bat. Generoarekin lotuta badago beste bat oso indartsua dena, eta da genero indarkeriaren inguruko salaketa faltsuak ikaragarri direla, ezta? Gero, benetan kontatzen direnean, eta pentsa, fiskaltzek eta egiten dituztenean berain txostenak, ez direla bandera feministaren jarraitzaile sutsuenak, eurek beraiek gezurtatzen dute, baina giroan badago.
Euskararekin dagon gezur sozialetako bat da, autonomi erkidegoan, lanik egin nahi baduzu administrazioan, derrigorrez, laugarren hizkuntza eskakizuna behar duzula. Bai? Eta gero, hasten garenean aletzen administrazioan zelan postutarako eta ze eskakizun diren, beste gezur sozial batekin topatzen gara, ez? Eta gezur horietatik abiatuta askotan inposizioaren tergibersazio horretara iristen gara, ez? Eta orduan, nolabait euskara da inposatzailea, migranteak dira jaun eta jabe, edo hori ez, genero indarkeria, asmakeria bat da, iaia ez. Hau da, nolabait oso erraz egiten da, imaginarioa nolabait irudikatzeko, euskaldun edo euskaltzale izatetik taliban izaterainoko bidea ez, identifikazio horiek egiten dira, emakume eta feminista izatetik feminazia berdintzen dan bezala, ez? Osea, sortzen dira halako kontra joerak. Orduan, nik uste dut batetik gu geuk ez dut esan nahi horrekin, halako gatazka sortuko etzaizkigunik, gatazka horiei garrantziak kendu behar zaienik, eta ahalik eta ondoen askatu behar ez ditugunik. Baina begiratzen diegunean, inposizio bezalako hitzekin oso kontuz ibili behar dugu, nire ustez. Eta gero, nik uste dut ez dagoela irtenbide magikorik. Ahalik eta gehien hitz egitea, ahalik eta gehien gogoetatzea euskaraz ez dakitenekin beraien hizkuntz biografiez, ze askotan sorpresak sortzen dira, ez? Esate baterako, jendeak konturatzea, hizkuntza jabekuntza guztietan beti dagola nolabaiteko disiplinatze modu bat, ez? Nik ikaslei askotan ariketa hauek egiten dut, ez? Galdetzea ia euskararik ez duten familietan galdetzea ia inoiz lotxatu diren beraien aitonamonek hitz egiten dutenean jendaurrean esate baterako, ez? Eta gehienen erantzuna da baiezkoa, ez? Ez jakin sumatzen dituzte beraien aitonamonak. Eskolagabeak, beraien tokietako hizkera, inkluso hizkuntzekin batzutan, azentuekin. Telebizio espainolara begiratu besterik ez dago, ez? Hizkuntza estandarra zer dan, andaluzek eta estremeñoek egin behar duten edo kanariarrek egin behar duten alegina beraien hizkuntza disiplinatzeko eta estandar horretara iristeko. Frantziara bagoaz, are eta gehiago, hangoa hizkuntza bidezko disiplinatzea izugarria da. Hau da, guztiok pasatzen garela. Berdin da hizkuntza hegemonikoetan, berdin dela hizkuntza ez hegemonikoetan. Beti hizkuntzak batu dela boterearekin harreman izugarri hori, eta beti badagoela nolabait gutako bakoitzean modu disiplinatzaile batean pasatu dela, ez? Eta orduan, jende hasten denean gogoetatzen bereak ze bide egin duen hizkuntzarekin harremanetan, ze lotxa pasa dituen, ez, noiz sentitu den boteretsu edo noiz sentitu den ahaldundu berak daukan hizkuntza horretan edo ez, nik ustet argitxo asko hasten direla pizten eta behintzat ulertzeko elementuak ematen dizkiegula zergatik batzuontzako den hain importantea eta hain ardatzekoa euskeraz egin ahal izatea, ez? Bueno, ez daukat soluziorik, zuk ere soluzioa ez. Bai. Etorri hona? Bakarrik esan nahi nuen, hori, esaten dugunean komunitate hau baztertzailea izan daitekela beste batzuekiko,
nik horrekin ez nago bat ere ados, ez? Ze azkenean semaforo gorri hori gu ari gara jartzen, ez? Eta niretzat komunitate hau izan daiteke euskara ez duen pertsona horrentzako kriston aukera, ez? Ordan askotan erdalduna dagoen talde batean, beti konpleju horrekin, eta nik ere daukat konpleju hori, hitz egiten dut, eta esan du, bueno, berak ulertzeko, aldatuko dut hizkuntza, ez? Eta hor, euskarara hurbiltzeko aukera hori kentzen diogu, ez? Eta orduan nik uste hortik aldaketa hori egin behar dugula. Beti, nik behintzatetik konpleju asko izan ditut horrekin, eta aldatzen dudan arte, eta esaten dudan, ostras, aukera ematen ari natzaio pertsona horri, euskarari hurbiltzeko, euskal kulturari hurbiltzeko, euskarak suposatzen, zuek komentatu duzuen guzti horri hurbiltzeko, zera bizitzeko modu ezberdin bat, hizkuntza guztiak esateko moduetan, trasladatzen dute bizitzeko modu bat ere, ez? Orduan nire ustez baztertzailea izaten dena, baztertua sentitzen dena, ez dakit, ez? Egin dezala, ez dakit, ez? Horri ikusten dut nik. Nik uste dut daola hitz bat, ez da eta bertu da, ez da privilegioa. Orduan, eske privilegioa oso gauza danontzat, guri esaten diguten, nik esaten dut, nien naiz arrazista, baina kontuz. Edo gizonek esate duten, baina gizon guztiak ez gara horrela, sistema da horrela. Eta sisteman guk zerbait esaten dugu gurputz utxez esaten ari gara. Ni zuria banaiz, ja esaten nahi naiz, zerbait. Hain naiz esaten leku batean nago, privilegio batzu ditut, historia batetik nator, nire aberastasun ezak, edo ni hemen egoteak dauke harremana munduaren lapurreta eta ustiaketarekin, naiz eta urruti izan, etzan nire aita, baina onura duna gehala dudik ez dago, orduan, ez da nahiko, ez nien naiz arrazista, ni agian naiz arrazista, komatxoa jarriko izkiogu, baina ni gorputzez, nire presentzia utxez banaiz. Hori ezin detukatu. Hori uka ezina da. Horrek eskatzen dit, hortaz konsiente izatea eta esatea. Igual atzerago jarri behar dut ez da? Hizkuntzarekin antzeko gauza bat ez da? Esan nahi dut, es que yo soy muy maja, tal, no sé qué, pero ¿cómo que no puedo entrar? Pero ¿qué pasa, no? Esto es una imposición, sois unos cerrados, zuk hizkuntz privilegio bat duzu, hizkuntz hiperhegemoniko, eta zuk hizkuntza horretan, eta guk, gure problema, gure sorte bat da, 2 eledun, 3 eledun edo 4 eledun izatea. Baina hizkuntza hori nun erabiltzen dezun, posizio bat markatzen ari zara. Ari zara markatzen posizio bat, eta nera zu historian da geografian atzera egin eta gaur egun ere bai. Ez? Beraz, horretaz konsiente izan bartzea, eta igual esan, igual me callo. Igual, hablatu euskera. Jo me callo. Ez? Da, privilegioa kentze ariketa bat, ez? Nik uste, danoi kostatzen zaiguna, baina egin barra duguna, ez? Eta ez da beti, ni marabila banaiz, ez, seguru, baina zu nahi o ez nahi, botere posizio batean zaude, ezaugarri bategatik o bestegatik. Orduan, esplizitatu hitz egin, zuk esan duzuna, ez nolabait, askotan guk esaten dugu. Euskaraz ari garenean guk ere zer esan nahi dugu, bai? Alegia, adibide oso topiko bat, eta agian igual ez da gainaz, ez da justua ere, baina, ulertzeko balio lezake, ez? Taberna bateagoaz, eta badago zerbitzari bat, ez dakiena euskeraz, ez? Orduan, guk euskeraz egiten badiogu, zergatik egiten diogu euskeraz? Esateko, zerbitzaria, edo berdin dit, edo zaude kuadria baten, eta dago, ez? Esateko nahi zaitut nire komunik dadeko, nahi zaitut, nik horri euskeraz egiten dio, taberna harretan euskeraz eskatzen, eta zuri ere bai, ez da? Nahi zaitut nire taldeko, edo da esateko, kontuz,
zuetzean taldeko izango inoiz, bai? Hori askotan gertatzen da, ez? Kuadrilla bat espainolezai da eta euskeraz eskatu behar du, bai? Bueno, diferentzia markatzeko, baina gu ez gaude egoera, hori gure galbidea da, esanet, guk behar dugu jende guztia ekarri, orduan uste dute hori esplizitatu behar dela, eta esplizitatuta gero exigitu ere, bai? Bueno, exigitu edo eskatu, bueno, bizigara gizarte baten nundana eskatzen den. Haseita mosukoa, ez da izer, hor sartzeko ez da izer behar duzun, hemen hau, hemen bestea, esanet, arau ez jositako batean, orduan zergatik ez. Leku bat nun arau batzu dauden, bai? Edo eskatzen dien gauza batzuk bertara sartzea. Hori bat, privilegioa ikustea, zein dan meneko eta zein dan, gu gara espainolez gainetik geure burua jartzen garenak, esan nahi dut ez. Eta euskaraz ari garenean beste leku batean gaude, nahi eta nahi ez. Eta gero, feminismoak egin duen bezala, espazio ez mistoak beharrezkoak dira. Feminismoak edo marxismoak, esan nahi dut. Langileak ez dira patroiakin asanbladetan egoten. Euki behar dezu zure taldea, zure pentsamendua, zure kultura, zure sendotzea, zure alduntzea lantzeko behar dezu zure taldean egon, eta gero jungo zara mistora baita ere, bai? Nahikoa indartsu zarenean, edo zehatu zarenean, hori feminismoak ere asko egin du, ez? Edo betiko martxoa zortziko, edo lilatoiako karrerako betiko galdera, zergatik gizonek ez? Joder, eske, beste karrera guztietan inorrezta arduratzen eskaikote daun, karrera bakarra egiten da zergatik, behar dugulako indartu, gurea dalako, gaudelako oraindik ahul, gaudelako menpeko, gaudelako privilegio ez injustizia gora baten, privilegioak daudelako, bai? Azken finean, privilegioak badaude esan nahi du eskubideak urratzen direla. Orduan, euskararekin ere, bai, behar ditu espazioak sendotzeko, indartzeko. Horrek esan nahi du itxia dela? Ez, esan nahi du, ari dela, sendotzen da indartzen, izan dadin, abegikor eta emateko gaude, ez? Bueno, horrela esatea oso polita da, eta hori dana, eta baina gero konfrontazioa sortzen dira. Zuei gertatuko zitzaizuen, jendeak esatea, edo komentatzea, edo hori. Pedagogia inbar da. Pedagogiak daka pazientziaren puntu hori. 100 urte pedagogia egiten ere ez. Orduan, baina, igual faseak, pedagogia, esplizitatu, irakatsi, eta gero, esan, ez? Nik igual hausnarketa konpartitzearen gaiaren inguran eta zuku eta duzun gauzatxo batek eginean klik batekin, ezta? Igualari garela gu egiten kasu hauetan, justo bi hauetan, ezta? Privilegioak dituztenek egin beharreko lan hori, nolabait. Egin behar den lan hori, nik privilegioak alde batera utziko dizut eta hartu espazio hau, hori ez denez gertatzen ari, gu ari gara espazio horiek hartzen. Feminismotik hasi ginen, behintzat gure eskualdean, eta euskarara pasatu gara orain faktoriarekin, ezta? Feminismoarekin hausnarketa hori gainditu genuen nolabait, kostatu zitzaigun ere bai, deialdi ez mistoak egiten hasi ginenean, oraindik kostatzen da pilo bat gure eskualdean, eta talde murriztu bat dago, ezta? Nolabait deialdi ez mistoen alde, edo ondo ulertzen duena haien zergaitia, baina hemen gaudenok agian gehiago hurbildu izan gara gai horretara eta nolabait gainditu genuen eta euskararekin orain berriro gaude lehenengo pausu horretan, ezta? Privilegioiek dituztenek esan beharrean, aizu, pauso bat eman gutatzera hartu espazio hori, guk sortu ditugulako gure espazio propioak non arauak bapatean guk jartzen ditugun. Eta horrek nik uste dut ekartzen digula, ez dakit erruduntasun edo sentimendu bat edo nolabaiteko zalantza, ez da, esaten, ezoteari gara gu berdina reproduzitzen norbait kanpoan usten, eta hori dator nik uste, buelta eman diogulako, eta haien erabakia edo pausua izan barko luken hori, guk eman behar izan dugulako, ez da? Eta, ez dakit, berez ez dago galderarik edo da, hausnarketa bat, egin dudan. Nik uste, sakonean gertatzen dena hori dala, pasatzen dena da, nolabait zapaldu izatearen parte bada zapalkuntzak onartzen ditu. Gure barruan, arlo askotan, eta eguneroko bizitzako arlo askotan, Loreak aipatzen zituen arau eta zapalkuntza hoiek guztiak onartzera eramaten gaituzten mekanismo pila batek operatzen dute. Eta nolabait
alde horretatik konplexu eta erruduntasunez beteta gaude. Nolabait, emantzipazio kolektiboen bidetan ematen dian urrats guztietan urrats individualak daude, eta urrats individual hoietan barne gatazka ikaragarriak daude, ez? Hori adin bateko emakumeek esplikatuko digute, esate baterako, ez dakite, etxetik kanpo lan egiten hasi zirenean, haien umeen zaintza nola antolatzen zuten, ez? Haurtzaindegiak esate baterako, ez? Hor, ziur aski, erruduntasun eta barne gatazka pila bat egontzian, oso pertsona zehatzetan gorpuztuta, ez da, azkenean, gure konplexu eta erruduntasunak, gure barne mekanismoak nolabait boterea hortan bermatzen delako neurri handi batean bereari eusteko, ez? Eta zapalkuntza guztiekin gertatzen da hori, ez? Mira, justu Lorea izanean privilegioekin eta gaur eguerdian nik hartu duten daian topoa lasartera juteko, gero Lorearekin handik bioke elkarrekin etortzeko, ezta? Eta ni pasatzera nindoan eta iritsi dira 2 mutil gazte beltz eta poliziak nire aurrean eta beste 20 pertsonaren aurrean hartu ditu eta oso modu txarrez bota ditu. Eta inorrez gara gai izan ezer egiteko, esateko. Deno bageneukan gure aitzakia, nik 2 eta 3 tren hartu behar nun bestela enitzan iritsiko lasartera eta enitzan iritsiko ona eta zuei hitzaldi marabilloso hau eman behar nizuen, ez? Emantzipazio bideak proposatu behar dizkizuet, ez? Baina gauza hori guztia, esan edo, baina era berean nire barruan zerbait geratu da, bai, orduan, egunero, bai, dia gure konplexuak, erruduntasunak, eta nolabait, hoie guztiak ezin ditugu etengabe deseraik, esan edo, eukiko ditugu momentu batzuk indartsu gaudenak eta sendo utxiko diogunak, gero era berean askotan bizi egin behar dugu eta lagunak euki behar ditugu eta zinga etengabeko konfrontazioan bizi, hori feminismoan ere badakigu, ez? Ezinga beti alkuina hau erantzuten bizi, ez? Orduan batzutan egiten dugu tolerantzia, ez? Geruza hoiek handitu eta beste batzutan indartsuago gaude eta aurre egiten diogu. Zuen abantaila da talde bat zaretela eta taldeak, komunitateak beti ematen dula babesa eta sendotasuna neurri batzuk adosteko eta praktika batzuk aurrera eramateko. Eta nik uste, leheno Izarrekin komentatzen, batzutan beti irudikatzen ditugu helburuak, ez? Hau iritsi nahi dugu, eta igual interesgarriena prozesua da. Eta igual ez dugu asmatuko lehendabizikoan, eta igual hemendik urte betera izan daiteke gogo eta agian ez dakit, edo ez, edo igual indartu egingo gara horretan, ez? Baina nik uste dut hori, prozesu bezala bizitzea ere importantea dela. Eta gatazkari beldurra galtzeare importantea da. Oso zaila izan arren. Igual trebatuko beharko ginateke gatazkak hobeto bideratzen edo eztabaidak hobeto bideratzen edo bizitzen. Ez da erresa, zen ere susmoa da, nolabait polarizazioa gero eta handiagoa dela, eremu guztietan, osea, A, B, txuri, beltz, joera hoiek bai maila makroan eta bai maila mikroan areagotzen ari dira, eta igual nabardurak bilatzea eta diskusio konplexuak eta konplexutasunak areagotzea igual praktika iraultzaileenetako bat da gaur egun. Nik
bueno, ez dakik galderari dagoen pantaia bestalde Txabi, bestela hitza eskatu zuk ere. Gogoetekin jarraituz, posten naiz, piztuta dagoen zu bat azaleratu dugulako, eta iruditzen zait, pertsonalki, denbora eman dugu betaurreko moreak jantzi eta mundua irakurtzeko eta bestera batera jazteko, baina oraindik abiltza ikuspegia nola zabaldu, asmatu, berrasmatu eta deseraikitzeko ahaleginetan. Iruditzen zait lehen aipatu duzu hasieran, ez? Nortasuna, identitate aurratik, gutasunerako jauzi horretan, nor gara gu, zer nahi dugu izatea gu, eta nola izan nahi dugu gu, norekin 1000 galdera ditugula oraindik erantzuteke, eta askotan, botila erdi bete erdi utz, ez? Segatik ikuste ditugu problemak, eta nire lehenengoa, nire bizitzako metro karratu pribatuan, publikoan, eta sozial, eta eremu guztietan. Ikuste ditugu problema bezala gauza asko aukera beharrean hau da. Niri gustatuko litzaidake, txikitik handira, gaur hemen faktorian gaude, faktorian bezala beste espazio, proiektu eta eremu askotan aukera bezala ikustea euskara eta ez problema bat bezala. Uste dut enfokea hor batzutan joaten zaigula eta hor korapilatzen garela, ezegatik, agian egin beharko duguna da, momentu batean, elkargune izateko intersekzionalitatearen bidegurutze horietan gu probakatu beharko ditu gara, bestela ez gara iritziko, eta hori euskarak emango dizu. Ze beste hizkuntzek eta beste mundua ulertzeko edo gure bizitza ulertzeko eta ikusteko eta dirazteko moduek ez dizute emango. Orain, nola egiten den hori, batzutan agian guk ere gure privilegio horietan ez dakitatzera, baina alboan ditugunak, alboan egon daitezen, eta ez aurrerago edo atzerago egin beharko dugu eserialdi bat eta pentzaldi bat. Gogo eta hori ere bai, positibotik ere, nahi nuen bota gustu balako garrantzitsua dela horretaz ere, jabe izatea eta kontziente izatea egunerokoan. Bai, ez dakit beste galderarik edo gogoetarik partekatu nahi duen batek, ez da bai da honek luze jo dezaket, luzaroan jo dezala espero dugu, eta bestela ere gogoratzea faktorian hainbat ez da bai daudela une hauetan abian, hizkuntzarena da bat, faktoriaren kudaketaren duena beste bat, feminismoaren ere hortze dago, beraz aurrerantzan ere izango dugula parada gai guzti hauetaz aritzeko. Eta amaitzeko, hitza emango diogu Loreari eta Idurreri, eskerrik asko gurean izateagatik, eta espero dugu aurrerantzan ere beste nonbait edo nosbait topo egitea. Benetan eskerrik asko zuei, eta benetan bide oparoa eta eztabaidaz betea izan dezazuela, zera ez, Xabier Loetek idatzi zuen, ez? Ezaren gudaz baietza sortuz, ez? Hori da dialektika azkenean, eta bueno, hortan Hegeliana jarriko naiz, eta hori da aurrera egiteko bidea. Ez benetan, eta zorionak berriro iruditzen zait sekulakoa daukazuela eskuartean. Bai, gu adi ongo garela hemen ze gertatzen den, jakiteko. Lehen esan dut, errepikatuko dut, oain dela hilabete dugu nitzan, eta baita ere, hemen eltzea sutan jarri dezue, eta horrek kriston meritua daka, hau lortu duzuena, eta segurazki imaginatzen dut ez dela bide erreza izan, eta baina irekita dituzuen arratzoietan uste dut leku privilegiatu bat dela, eta aukera gauza berriak modu berriz egiteko, eta gu begira egongo gara, eta nahi duzuenan etorreko gara, jakina. Eskerrik asko. Amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna.
batera. Zenbat aldiz ospatuko nuke behar dudanean zu hor zaudela. Zenbat aldiz ulertuko nuke zure begiradetan aholku bat. Zenbat aldiz esango nizuke besterik gabe maite zaitu dala. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan. Zabaltuko ditugu besoak, besarkatuz gure animak. Ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zurekin batera. Elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan. Zabaltuko ditugu besoak, besarkatu zure alimak. Amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zuekin batera.